Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongitorriak egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saiora. Urtarriak 25 dugu gaurkoa osteguna eta gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Bi elkarrizketan sindikatuetatik etorriko dira, lehendabizikoan LAB sindikatutik David Mendaza etorriko da eta osasungintzaren eredua ezbaian jartzen duen Lorea proiektua aurkeztuko du. Gero Esteilas sindikatutik Raúl López eta Amaia Zubieta izango ditugu gurekin eta ebaluazioa aztergai izeneko txostena aurkeztuko dute. Baina, lehendabizikoz, beste edukiak ditugu, beraz, has gaitezen egunero egiten dugun moduan efemerideekin. Gaurko lehendabiziko efemeridea 1957 urtean gertatu zen Estatu Batuetan. Gaur bezalako egun batean, historiako lehendabiziko bideojokuaren patentea aurkeztu baitzen. Misilen simulagailu bat zen jokua eta Bigarren Mundu Gerran erabilitako radarretan inspiratuta zegoen. 2 urte geroago, Emmy sarien lehendabiziko edizioa eman zen. Estatu Batuar telebista arloan bikaintasunari ematen zaizkion sariak, alegia. Eguneko lerroburu nagusiak aztertzeko unea iritsi da Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Nafarroako ogasunak egindako zerga bilketarekin hasiko dugu albistegia. Iaz 113 gehiago bildu du eta krisi aurreko egoerara itzuli da. Mikel Aranburu Ogasun Kontseilariak azpimarratu du diru sarrera hauen bitartez kontu ekonomikoak ordenatzea lortu dela. Eta Euskal Memoriaren Fundazioak egindako sufrimenduaren mapa aurkeztu zuen Etxarri Aranazko udalak. Hori horrela, PPek Nafarroako gobernuari eraso egiteko baliatu du. Ana Oio kontseilariaren dimisio eskatu du Ana Beltranek. Nafarroako eskola kontseiluak bertzalde eskola porrota apaltzeko neurriak nahi ditu. Eta Nafarroako gobernuak 1000 plaza baino gehiago eskainiko ditu prestakuntza ikastaroetan. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, biziz bizikleta zerbitzua Iruñako auzo guztietara zabalduko du udalak. Eskaintza berrien artean, bizikleta elektrikoak ere eskainiko dituzte. Eta hurrengo otsailaren 12 arte dago epea irekita berdina sarerako hautagaitzak aurkezteko. Emakumeen eta gizonen arteko berdintasunerako sariak dira hauek. Eta albisteekin bukatzeko, Arrotxapeako Elirati futbol zelaia otsailletik aurrera prest egonen da. Iruñeko udaleko hirigintza batzordeko kideek lanak bisitatu dituzte. Goazen gaurko egunkarietako azalekin eta beti bezala Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian, kezka DBH-ko eskola porrota dela eta Nafarroan. Azaleko argazkian pasaden igandean oliten emandako manifestaldia ikusten da eta azpian urari erreferentzia egiten dion izenburua irakurri daiteke. DNA-ak txakurren gorozkiak identifikatzea ahal eginduko luke. Diario de Notiziaseko azalean, lerroburu nagusia eta azaleko argazkia gai berari buruz hitz egiten dute. Irudian Ricardo Costa PP alderdiko idazkari nagusi ohia ageri da. Titularra bere esaldi bat da. Egia da PPek diru beltzarekin barkatu finantzatu zela. Gara egunkariko azalean, Goikaldean lerroburu nagusian Ugartekoren akusatuek prentsa askatasuna eta bere lanaren doitasuna defendatzen dute. Eta azpian azaleko argazkian epaiketaren momentu bat ageri da. Jarraitu ezagun edabide euskaldunekin eta berri egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian inoiz baino gehiago bildu dute foru ogasunek zergetan iaz, 18.155 milioi. Beherago azaleko lehendabiziko argazkian futbol partidu bat ageri da izenburu honekin. Penaltietan galdu du Alabesek. Beherago bigarren irudian Ugartekoren epaiketaren tartetxo bat ikus daiteke eta titular hau dauka.
informazio eskubidea aulkian. Ezkerraldean berri ezberdinak ditugu, lehendabizikoa Nafarroako Eskola Kontseiluak inbertsio handiagoa eskatu du, oraindik berago Torrentek erakundeak berreskuratzeko eskatu dio Puigdemonti, Azpian espetxe zigorra gogortu diote Lula Brasilgo presidente ohiari, eta azkenik kirolari dagokionez harri handien emozioa 2 urteren ondoren. Bukatzeko goazen Euskal Herria Irratiko webgunea ikustera. Goikaldean ezkerraldean zebrabideen egoera eta segurtasuna ikuskatuko ditu udalak. Iruñeako udalari erreferentzia eginez. Eskuinean, sexu disidentzien inguruko jardunaldi bizarroak eginen dituzte Iruñean. Beherago, bizikleta zerbitzua Iruñeko auzo guztietara zabalduko du udalak. Oraindik berago, gobernuaren diru sarrerak handitzearekin kontu ekonomikoak ordenatzea lortu da. Eta azkenik berdina berdintasunaren aldeko lana saritzeko, eta hor egindako bideoa ikus daiteke. Ezagun gaurko eta aste honetako agenda ikusten. Gaur eta urtarrilaren 31 arte Milagrosako Zibiboxean grafiti erakusketa kolektibo DBR-ren eskutik. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7:30 Zabaldi Kulturkide elkartean Kubako Jose Marti Brigadaren aurkezpena egingo da. Sarrera librea da. Gaur bihar eta larunbatean arratsaldeko 8:00 Gaiarre antzokian dantza ikuskizuna eskainiko da. Hito alai, Aires Bohemios La Tierra Baila izenburuarekin sarrerak 15 euro balio du. Bihar arratsaldeko 7:30 San Jorge Zibiboxean kontzertua Musicians on Mars Mom taldearen eskutik. Urtarrila zikloaren barne izango da eta doakoa da. Ostiralean gaueko 9:00 Subsuelo Tabernan kontzertu bat Volta Rock taldearen eskutik. Sarrerak 6 euro balio du. Ostiralean gaueko 9:00 ordu eta egun berean Noaingo Kultur Zentruan The Primitals antzerkia eskainiko da. Sarrerak 10 euro balio du. Ostiralean ere gaueko 9:00 Kanaia aretoan Nekez taldeak lokatzetako igela biraren barne kontzertua eskainiko dute. Sarrerak 5 euro balio du. Bihar ostirala gaueko 10:00 Zizur Nagusiko kulturetxean antzerki bat. Las Princesas del Pacífico izenburupean sarrerak 8 euro balio du. Gaur fronte hoz batek lurraldea zeharkatuko du, lehen orduetan euritara joko du mendebaldean eta ondoren gainerako tokitara hedatuko da. Euria ugaria eta iraunkorra izango da zenbait uneetan, batez ere ipar isurialdean. Gainera arratsaldean haizea ipar mendebaldetik finkatu eta indarra hartuko du. Horrek temperaturan eragina izango du eta freskatzera egingo du. Elur mailak ere behera egin eta gauean 700-800 metro inguruan egongo da. Arratsalde gau partean txingorra egin lezake. Ostiralean negu giroa gailenduko da eta zaparrada ugari botako ditu. Zerua ia estalita egongo da eta itsasaldetik zaparradak sartuko dira etengabe. Kantauri isurialdean botako ditu gehien bat, baina hegoaldera ere iritsiko dira noiz behinka. Ipar mendebaldeko haize zakarra ibiliko da eta temperatura maximoak 5-10 gradu artekoak izango dira. Elurkota 600-700 metro inguruan egongo da.
Iruin herriko albisteekin eta Uarte herriarekin hasiko gara. Urtarrilaren 29tik Otsailaren 2 Uarteko inauterietako hiri kanpaldian onartutak izan diren familiek matrikula gauzatu behar dute udaletxeko bulegoetan. Goizeko 8:30 eguerdiko ordubietara egin dezakete edo dokumentazio osoa igorri dezakete ere euskara zerbitzua abeldua uarte.es helbide elektronikoan. Aurkeztu beharreko dokumentazioa kontsultatzeko Uarteko webgunea bisitatu. Otsailaren 2tik 23 arte, astelehenetik ostiralera, Juan Moren artistaren erakusketa disfrutatzeko aukera izango da Noaingo Zentru Kulturalean. Arratsaldeko 4etatik gaueko 9etara arte ikusgai egongo dira eta inaugurazioa 2an izango da, arratsaldeko 7 eta Juan Moreno izango da. Iruña hirian albiste edo berri hauek ditugu. Arroatxapeako Elirati futbol zelaia prest egongo da Otsailetik aurrera, Soropila, Iturgintza eta Altzariak osorik berritu ostean. Udalbatzak oinezkoen segurtasuna hobetzeko ekintza pasiboak bermatzearen konpromisua hartu du 2018an 2017/20 segurtasun plana betetzeko. Nafarroako justizia administraritzaren errepresioa, gerra zibila eta frankismoaren garaietan ikertu egingo da Elio epaiari omenaldia egingo dioten jardunaldi batzuetan. Iruin herriko albisteak alde batera utzita Nafarroa mailako berri bat dugu. Otsailaren 12 arte, emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren arloko 2018ko berdina sarien deialdian parte hartzeko aukera dago. Nafarroako Foru Komunitateko emakume eta gizonen arteko berdintasunaren esparruan nabarmendu diren pertsona edo entitateen hautagaitzak aurkeztera animatzen dute. Ostegunero bezala parlamentuan egon gara eta aste honetako gaia irakasleen eskaintza publikoan eskaintzen diren plaza kopurua gazteleran eta euskeran izan da. Geroa bai alderdiak erantzun digu. Bueno, orain Nafarroako Hezkuntza Departamentuak hartutako erabakia eta gobernuak hartutako erabakia 73 plaza ateratzea izan da. 73 plaza hauek aur hezkuntza eta lehen mailako hezkuntzako plazak dira eta 2015ean aurreko gobernuak atera ez zituen plazak dira. Beraz, etorkizunean egongo den lan eskaintza publikoan 73 plaza hauek sartzea derrigorrezko erabaki bat zen momentu honetan ez galtzeko. Beraz, ondo ikusten dugu erabaki hori eta arduraz jokatu duela Hezkuntza Departamentua uste dugu. Bueno, esan beharra dago 73 plaza hauek ez direla behin betikoak. Hau, behin-behineko plazak dira, hau da, 73 plaza hauei 2018an berritze tasa eta egonkortze tasa estatuak esaten duenean, ohartarazten duenean, gehituko dira 73 plaza hauek. Beraz, 2019an egongo diren azterketen plazak askoz ere gehiago izango dira. Beraz, egiten den ezberdintasuna ere behin-behinekoa da. 73 plaza hauetatik 23 aur hezkuntzakoak dira eta hauetatik 12 euskeraz eta 11 erderaz eta 50 lehen mailako hezkuntzakoak 27 euskeraz eta 23 euskeraz. Behin-behineko ezberdintasuna izanik irizpide teknikoekin hartuta daude eta nolabait ere gaur Nafarroako hezkuntz publiko sistema dituen beharrak asetzeko pentsatu dira.
Bueno, guk uste dugu oposizioak zarata handia egiten duela, baino esan beharra dago errealitate bat dagoela, eta da, erdaraz eta soilik erdarazko plazak gero eta gutxiagoko beharrak daude. Pai eta beste faktore batzuen eraginez. Beraz, guk uste dugu, egin behar den planifikazioa plazetan irakaslegoaren egonkortasuna bilatzeko da, azkenean hezkuntz sistema publikoa hobetzeko, kalitatea hobetzeko, eta planifikazioa egin behar dela gaur egungo beharrak ikusita eta etorkizunean ere egongo diren beharrak. Kontutan izan behar dugu gaur egun dagoeneko euskera maila ezberdinetan irakasten duten ikasleak 150 dela, gaur egun. Bueno, gai librean, nik esango nuke atzo, Nafarroako epaitegi gorenak erabaki garrantzitsu bat hartu zuela, zeren eta pentsatu da, edo egin zen errekurtso bat sindikatu baten aldetik, errekurtso bat Nafarroan administrazioan euskararen erabilera arautzen duen foru dekretu berriaren kontra. Eta eskatzen zen sindikatu baten aldetik suspenditzea kalteak sortzen zuelako dekretu hori, eta orain Nafarroako epaitegi gorenak ez du suspensio hori aurrera eraman. Hori gure ustez garrantzizko berri bat da, zeren eta guk uste dugu foru dekretu berria hizkuntz normalizazioan aurrera pausu bat dela eta ez duela inolako kalterik sortzen. Horrek ere pentsatu izan du Nafarroako epaitegi gorenak eta guretzat berri on bat da. Sukaldari laguntzailea behar da Iruñan, eguneko menua, pintxoa, bokatak, plater kombinatua prestatzen dakiena. Lanaldia astelehenetik ostiralera, 5:00 bederatzitara interesatua bidali kurrikulunak fcseleccionbar@gmail.com helbidera. Autotaller batek administraria behar du Iruñan, kurrikuluna bidali personal@manzanos.com helbidera. Arakilen Iruñatik 25 kilometrora Artzaina behar da, aragitako ardiekin lan egiten esperientzia duena, kurrikuluna bidali ealsasua@navarra.es helbidera. Irakaslea behar da, lanbide heziketako irakaslea eta soldatzailean espezializatua, kurrikuluna bidali administrazion@elkarte.org helbidera. Saltzailea behar da, aurra arropa opariak osagarriak bisuteria duen komertzio batean, astelehenetik ostiralera arratsaldez eta larunbatetan goizetan. Kurrikuluna bidali ofertas2@navarra.es helbidera. Web horri diseinatzailea informatika teknikaria behar da, lanaldi osorako astelehenetik ostiralera Iruñan. Kurrikulunak bidali almar2805@hotmail.com helbidera. Metalgintza enpresa batek prentsista behar du, 104 tonako prentsa automatikoakin lan egiteko, lanaldi osorako goizez arratsaldez edo gauez txandan aritzeko. Kurrikuluna bidali rrhh.pamplona@ananda.es helbidera. Aseguro eta pensio planen saltzailea behar da Iruñan, lanaldi flexiblea, soldata fijoa gehi osagarriak. Kurrikuluna bidali oficinaagentes.elbetia.es helbidera. Metalgintza enpresa batek tailerrerako langilea behar du, ikasketak erdi edo goi mailako mekanizazioa, lanaldi osorako goizez edo arratsaldezko txandan, zizurren aritzeko. Kurrikuluna bidali personaldetaller2018@gmail.com helbidera. Fibra optika telekomunikazio denda batean saltzailea behar da Iruñan, ordutegia goizeko 10:00tik 3:00 eta arratsaldez 4:30tik 8:00. Kurrikuluna bidali rrhh@logicaline.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak.
goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko Aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.